Arlusetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Zainzuri, izena, botanikan, liliazioen familiako landare belarkara eta bizikorra, bat metroraino azten den zurtoin zilindrikoa duena. Orratz formako kladodio txikiak eta baiamotako fruitu gorriak ditu. Kimuak jangarriak dira gazteak direnean. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu zainzuri hitzarentzat. Frantses porru eta esparrago. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Juan Cruz Igerabideren hauts bihurtu zineten nobelatik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Amak orburuak prestatu zituen, ilarrekin, eta barazki zopa bat, eta zainzuriekin egindako arrautzopila.